Zeiman klase du zuretzat New Yorkek? Musika zaratago doan erakarpena izango da, ezta? Edo musikala da. Aratago, baina ni burua zola esan ergelkeria dia, baina ni beti lehen esan dizuan bezala anglofiloa sentitu izan naiz beti. Eta berriki esan dudan bezala nire ustez rock and rolla zentzu oso zabal batian Amerikaren gauza da, eragine handia baltzena, eta hor gertatu dan kriseilu horren ondoriotz mamitutako musika, baina horren beste maila bat igotze hori, beste, nola esango nuke, artistikotasunaren bila esparru horretatik Bretaña handian hasi zian, ez da nietzako nire iturria geixau dator mendik Ameriketatik baino. Hori esan da, ni Ameriketara joan nintzenean lehen da biziko, bueno, nik Amerika ez ditut ezagutzen, ni New Yorketik ez naiz sekulan atera. New Yorkera behin edo birritan, Kanadan behibilia naiz, baina ez dut ezagutzen, estatu bat ez ditut ezagutzen, bakarrik New York eta bueno, nik flipatu inuen, egiazki, uste nuen demagun jasa zala hemen entzuten nuena nire musikari lagunei, eta ariketan ikusi nuen arte badagoela beste zerbait, beste musikaltasun bat, eta nietzako ikasgai handia izan zen, baina nik egiten dudanak, nire egiten dudanaren esparru naturala hau da. Hori oso garbi ukidut beti, eta orduan, bueno, saiatzen naiz, hango gauzetaz baliatzen, saiatu izan naiz, baina pentsa irutrukukin bidizko nahaztu genituen Londresen. Ez da posible Frantzien grabatu nuen. Beti danok ibiltzen gara, hola, kantuak agintzen duenaren, bakizu, buruan entzuten duzun horren bila. Eta nik alako suertez, ba, harremanak ondu ditut Ameriketako lagun batzuekin, ikeragarrizko musikoak, ez dute elkarrekin jotzen inoiz, oso gauza ezberdinetan, eta bain musikaria onditxea dira, eta diskontan oso komplikatu izan da odeien azpian ontan elkartzia, hori izan da lan handiena bakoitza bere munduan dabilelako, baina ja da, hau da nire seigarren diskoa esatuatago kenirekin, bai, Eskulik jo zuen dabilen harrian, Aizeagarizumakoan da hontan, Monderrek, ba, beste boste dozei disko, ben Monderrek, eta hola, orduan, ez dakit, oso, ez dezaket esplikatu, hain da, simple, nietzako, ja, batea jartzen gara beriala. Bai, ja, oiko lantrasna da zuretzat. Olako zerbait, olako zerbait, bai. Begiek ez dute mako isuitzeko gogoek, denik eta bizitza bakarra bizi dutelako. Entzun hasti odoria denboa, indigoien gure gure. Begia etako horatzak uneka uneka edo hilze, zenbat gauza utzu dudan estarta oazteretan edo laku urien onduan. Bizitza zenbat aldiz galdu naizen belainotan, basoia izateko ametxetan dabiltzan kurloiek. Irnet desiak jata ez dia abi abandonatuak beste irnet mihutziak euskiak
osatu bizitza hau. Egon zen lehen garai bat, ba, ez doka mairuko bat, abar, hainbat kantari gelditu dira hor historian, esan zen. Bai, bai. Ba, Benito, Talaboa, Talete, ta, abar, eta ondorengo generaziotik, zu zaude, zu dagoeneko ja, euskal imaginarioan, esan zen, hola, hola, nik ere deportiboki esaten dizute, hola, balda batean, tak, hortxe dago Ruper, ezan? Nola sentitzen duzu hori, ba, nola bizi duzu ondorengo generazioentza, guretzat, eta bar duzun itzala? Nahi segur, jazki, ez dute, oain disko honekin onartu behar dut gehiago sentitu duala hori, ba, onespen bestera bateko bat, ikustute onartzen jakin behar da zerbait, baina bakizu egiazki gure inkizunak ez du aurrera egiten nahi bezala, eta nik disko baten aurrian lehenengo diskoarekin bezala sentitzen naiz, eta daueneko urrengorako ideia batzuk badauzkat, eta benetan uste dut nire diskorik onena urrengoa izango dala, eta beti, eta bestela azkena gustatzen zait. Mm-hmm. Orduan hola sibiltzen naiz azkena eta urrengoaren artean, eta ez dezaket hori ikusi bakarrik, esan dezaketana da, babestu hau sentitzen naizela alde horretatik, baina beste alde batetik ikusten dut gure esparrua gero eta estuago, badia talento handiko musikariak segur naiz, hasi berriak edo biderdian daudenak, eta ez dute jartzenik ikusten. Ez dute biltzen. Eta nik uste dute zoritxarrez hori ez denez gero Euskal Herriko afera, baizik eta mundu danian. Bai. Ez dut musikaria hundiak, Ameriketan, baina hundixak. Diskoak nun atera ez daukatenak. Alban, badauan abasaik eragarri bat musika munduan orain, ez? Eta horren artian, ba, naiz ez itzaleko ez deu sentitzen zentzurtan. Iruitze zaite danok ere badukoa nahikoa lan geure gauzak aurreatea izateko eta duintasunez lan egiteko. Eta batzuetan nola musikaria garen, nik beti esaten dut toreroak bezala, ez? Aliatzen ziren ondoko herriraino trenez, eta gero tasi alokatu, edo doge bat, torero maixu bat ziteken aliatu trenez, toreatu garzuen lekura, eta musikariok ere ganbaran gordetzi hau bedu olako miseriak, zen eta inok ez du olakorik entzun nahi, baina nik gehiago ikusten dut nire egin biharra alde hortan, ez da, nola errebindikatu geure eginkizuna, ez? Mm-hmm. Geure eginkizunaren duintasuna edo ez da, ipanik zehitz erabili hola lar kanoniko bihurtu barik, ez? Baina, bai, hitz ezait oso egoera zaila dala, eta takit, gure aurrekoek badutuzte talentoaz gain eukizutela ikastolen sorrera hori ikeragarrizko olatua galdez, eta euren talento horretako babesa ere bai, eta gerora hori dena joan da nahi bautzukako txartean normalizatzen. Mm-hmm. Eta horrek dakarrena da euskalduna konsumitzaile bezala ez dela askotan sentitzen behartuta, inolaz ere euskal gauza konsumitzea hori badu berez, eta eskolako maisua euskalduna du agian putako megalanta zer esango du, eta guretzako gauza horiek gure imaginarioan ezinezkoa ziren. Eta gero, ba, alako suertez, mundu bat zautu nuen nik, kantu zaharra eta nietzako inspirazio iturri izugarria dana. Eta hori dana informazio guzti hori gure baeti pasatu, eta eukidugu zein esan, eta zein eman da hola. Naiz ezautu ditugun hainbeste musikari talento dunak bidian geratu dienak, ez? Hemen daan beste arrazoi askoren gatik, ez? Orduan ez dakit, naiz inoren
dakipa nola esan, aurreko sentitzen ez. Ez aurreko, erreferente, esan nahi nizun. Pixat itzalaren horrekin erreferente edo guk begiratzen dugu zuk egiten duzuna eta zure ispiluan bai. ikasi nahi dugu. Ai. Aspaldin pentsatzen dut nik gure herriaz, gure hizkuntz, bueno, Euskal Herriaz, herri minorizatu bat bezala, eta nik uste minoria guztiak ikasi behar dutela gutxienez bi eskuez baliatzen, ezkerraz da eskuinaz. Eta gero musikalki, ba, kantuan, ibitzen zait Euskal Herritik kanpo askotan euskaraz kantatziak homologaziotik kanpo uzten zaitula, eta horren ondorioz ba bilakatzen za demagun ezakit kalatayudeko improvisazio musikari bat bezala, da zirkuitotik kanpo dauena. Eta nire esperientzian oso bitxia izan da, askotan pentsatu izan dut hortaz, disko rock bat ez da posible bat, edo disko arrunt erretxak estilistikoki, eta kanpora joan da beti entrevista egingo zizuna, ba aurreko gunean Salif Keitari egin ziona da, zuzartzen zinean etnikoaren zean euskeraz kantatzen erako. Ez dira gauzak hain erabatekoa bakarri zen, eta bestalde batetik beti egon da jendia beste sensibilidad batetik, Espainian barna, guk egiten dugunerako, eta esango nuke batzuetan kritika alorrean hemen baino zehatzagoak, eta niri bederen batzuetan gehiago eman diatenak. Orduan gauza komplikatua dira, baina uste sensazio hori, eta ez bakarrik irizpidetan, baizik eta kontratazioan eta eragozpenetan edo zeinek sentitu duela hemendik kanpo euskeraz aritu ezkero bai. Tatuaia binituen zure izenez besoetan, kaldera bat ez gutxi egiteko nizunean. Aninoretze bilen isiltasuna zen gau hartan, ikusi altzen uen argi gorri bat leioetan. Galdea bat nekez egiteko zenuenean, ta ez dago autuan joatia bezalakorik otu zitzaizun. Zure burua zaztu beharian zinen eta, galdea bat gogoz egiteko zenuenean.